Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloan gaur datorkigunea. Datorkigunea kontzeptu berria da eta lehen aldiz aditu genuenean benetan xelebre egin zitzaigun hitza. Ohitzen ari gara orain eta proiektu eta esperientzia berria denez, izen berria izatea ere egoki da. Gauzatzen eta mamitzen ari da datorkigunea proiektua. Eusko ikaskuntzaren gazteria sailetik pentsatua eta antolatua da. Gazte jendea bildu, pentsaka jarri, gogoetan euren buruaz, egungo gazteez, etorkizunaz. Asmo hau gauzatzen ikasturtearekin batera abiatu zen, behaz heltzea, sutan probatzen den moduan, hilabeteak pasadiren heinean eta lan saio askotxo egin ondotik gauzak nola doazen ezagutzen hasi gaitezke. Amaia Nausia dugu solaskide, Eusko ikaskuntzan gazteria sailekoa. Datorkigunea mamitzen ari den proiektua eta irudi duenagatik emankor interesgarri gertatzen ari dena. Azkenean esperientzia bat lehenengo aldiz martxan jartzen denean ez dakigu zeintzuk izanen diren fruituak, baina behintzat orain arte fruituekin pozik gaude. Datorkigunea, lau lerrotan esateko, ikasturte hasieratik honaino, 40 bat gazte, Euskal Herriko bazter guztietakoak, herrialde guztietakoak alegia, eta pentsatzen jarrita, hilabetean behin bildu, elkartu, baina tarten ere dokumentatu, ongi esaten ari naiz? Bai, horrela da, naiz eta arraro izan, ez, gazten artean ezagit gazteak pentsaraztea edo larun bat goiza bat dedikatzea pentsatzeari, hori da datorkigunea. Badira 38 gazte, biltzen direla hilabetean behin, gaurkotasuneko gaiei buruz hausnartzeko. Orain arte egin diren saioak, hilabetean behin, behaz ja kurso erdia egina, zenbat saio, 5, eta falta dira 3. 3 saio falta, guztia dira 10 saio, dedikatzen dizkiegu 5 saio gai bakoitzari. Orduan irailean hasi ginen, urtarrilera arte landu genuen lehenengo gaia, eta otsailetik ekainera arte bigarren gaia. Bilerak itinerante izatea, tokiz-toki, hori beste ezaugarria. Emaitzak, provisionalak baldin badira ere, aldizkari elektroniko batean ikusi litezke, baina nik, eta esan dugu, non dagoena, noski, Eusko ikaskuntza, gehi gazte, nola da, helbidea gutxi bera? Bai, eigazte.euskogidoikaskuntza.org/datorkigunea, eta hor gure webgunean badago lehenengo gaiaren memoria jaisteko banner bat edo. Memoria hortxe, guk nahiago dugu Amaiazuk guri hautik belarrira kontatzea, eta ez dakit igual bukaeratik hasita, egin dezakegu. Hau da, ze ondorio ateratzen ari zarete. Lehendabizikoa, igual izan liteke, badela, gaztea, pentsatzeko gogoa duena, edo bide horretan jarrita, eta ze ikusten ari da gazte hori bere buruaz, gazteriaz. Bai, nik esango nuke hori, bazegoela, guk somatu genuela Eusko ikaskuntzako gazteria departamentutik, bazegoela gazterian behar bat, eta zein zen behar hori, beteta ez egoen behar hori. Biltzea, pentsarazteko, eta guk sortu nahi genuela masa kritiko bat. Ez lehenoitz egiten genuen zutabiok hori, gazteak haien kriterio propioa edukitzea beraien inguruko gaurkotasunari buruz. Eta hortik abiatu ginen, nahi horretatik, plataforma bat sortzea beraientzat, pentsarazteko, eta haien iritzia, guk pixkat bozera maile moduan egiteko, iritzi horren bozera maile. Eta ze gai izan dira, hor eztabaida gai izan direnak, eta urrenak gero ze konklusio provisional horietara, zerbetara iristen ari den, proposamen jazeatzak, iradokizunak egitera, edo nola? Bai, lehenengo gaia izan zen parte hartzearen inguruan, orduan badaude, webgunean zintzilikatu dugun memoria horretan, badaude
proposamen zehatz batzuk, eta txosten horren helburua hori zen, lehenengo diagnosi bat egitea, hau da, nola parte hartzen ari garen gazteok gizartean, eta parte hartzea bultzatzeko zer proposatzen dugun. Eta hori da txosten honek jasotzen duena. Eta, zerbait ja sartu gaitazke, akaso edukietan nola ikusten du bere burua, gazte jendearen, ez dakit, representazio, betzat testimonio batzuk badira. Gazteak zer elementu bat esaten da, ez? Nausiek, agintariek, edo presio taldeek interesa badute gazteak parte hartzeko edo gazteak erabiltzeko. Hori izan litzateke bai lehenengo ondorioa, eta horretaz asko hitz egin zen, ez? Orain badirudi modan dagoela, ez? Prozesu parte hartzaileak irekitzea instituzioetatik, eta gazteen artean, mintza datorkigunekideen artean, bazegoen beldur hori, ez? Askotan instrumentalizazioa. Prozesu parte hartzaileak irekitzen dira, baina badirudi bakarrik bilatzen dela argi berde hori aurrera jarraitzeko. Orduan, guri interesatzen zitzaigun horretan indarra egitea, metodologian, hau da, prozesu parte hartzaile bat irekitzen baldin badugu, benetazkoa izan behar du, eta horrek badu arrisku bat. Agian, prozesu parte hartzaile horretatik ateratzen dena, gazteek ze esaten dutena, ez zaigu gustatzen, edo instituzioei ez zaigu gustatzen, baina prozesua irekitzen duzunetik, kontziente izan behar zara, emaitzaren ardura ere hartu behar duzula. Eta hori izan da, adibidez lehenengo ondorioa, ez? Indarra gazteok, indarra egin barko genukeela, parte hartze horizontalago baten bila, ez? Horrela, pixkat gure burua babesteko instrumentalizazio horretatik. Instituzioak egiten dituzte proposamen eta alako, baina instituzio ez diren bestelako erakunde edo talde eta interesatzak badituztenak ere jotzen dute gazteen gana. Bai, horrela da, bai, argi dago, azkenean arrisku hori dagoela parte hartzean, ez? Zu sartzen zara prozesu batetan eta ez dakizu zer erabiliko duten edo prozesu parte hartzaile hori martxan jarri duenak ez dakizu ze asmo daukan. Baina, hori bada arrisku bat, baina bizitzan badaude arriskuak eta horiei ere aurre egin behar zaie. Eta nola, hortaz, esan duzu bide bat artikulatzea, gaztek ardura hartzea, ze bidetan eta ze prozesotan sartzen den, eta, konklusioak ere zaindu beharra. Baina, asuntoa da, nola gazte jendeak eduki dezaken gazte izanik, eta beraz gaztetasunak berez esan nahi du, heldutasunik ez, baina aldi berean kritikarako gaitasuna izatea. Hori da, badaukagu, egia da, heldutasun falta, hemen parte hartuten gazteak, 18-30 urte bitarteko gazteak dira, eta nik egia esan da, behintzat talde honi ez nioke atxikituko heldutasun faltarik. Ulertzen dut esate duzuna, igual gure gazterian orokorrean, askotan hori suertatu daiteke, baina behintzat kritikoak badira. Eta hori izan beharko luke gure indarra, ez? Kritikoak izatea proposatzen dizkiguten asuntu egin, ez? Gure buruari galdetzea, hau zertarako da. Nire burua erabili nahi dute, ez dute erabili nahi, nun sartzen ari nahi zen, eta agian hori esaten dizuna, ez? Horri aurre egiteko, martxan jar dezagun gure prozesu parte hartzaile propioak. Datorki gunea, gazteen hausnarketarako foroa. Lan saio hauek nola funtzionatzen duten edo zein esparrutan antolatu den egitura, hori da, orain jakin nahi duguna. Amaia Nausia. 4 talde sortu genituen, gutxi gora bera 40 gazte zirenez, 10 pertsonako taldeak, eta batzuk lan egiten zuten parte hartze kulturalean, beste batzuk parte hartze politikoan, ekonomikoan eta sozialean. Talde bakoitzak egiten zituen bere proposamenak, ez? Orduan, ezagit, adibidez, talde sozialean egiten zuten, eman zioten garrantzia handia komunikabideei. Orduan, haien proposamen funtsezkoa izan zen,
gazteen irudia aldatzea, ez? Hau da, komunikabideetan ematen den gazteen irudi hori aldatzea. Eta hori nola egiten da, bueno, esaten zuten, egia da, errealitate bat dagoela, eta gazteon irudi hori pasiboak garela, ez garela implikatzen, hori badago ere, baina badaude ere beste realitate batzuk eta haiei ere indarra eman behar zaie. Badaudelako eta horrela da, gazteak implikatzen direla auzo ekintzetan, ezagit, futbol talde batetako parte direnak, edo nik zer dakit, bertso talde batetan daudenak, orduan horri ere ahotsa eman behar zaio. Hori adibidez parte hartze sozialean. Hauek ere proposatu zuten ideia bat, niri interesgarria iruditzen zaidana, eta izan zen datorkigune internazional bat sortzea. Eta hori Eusko Jaurlaritzak udan auzolandegiak antolatzen dituela, hori aprobetxatuz, datorkigun internazional bat sortzea. Eta hori, esan beharra dago Eusko Jaurlaritzatik ideia hartu zutela, gustatu zitzaiela, eta badago konpromisua bintzat 2012an hori martxan jartzeko. Gero, parte hartzeko politikoan, esaten zuten, ez? Ezakit, ideia igual haundietatik hasita, internet demokratizatu eskatzen zuten, edo adibidez udaletan gazte komisioak sortu, gaztei haien iritzia eskatzeko zuzeneko gazte gaien inguruan, eta parte hartze kulturalean adibidez heziketari edo hezkuntzari garrantzia handia eman zioten, horretarako proposatzen zuten hezitzaileen heziketa, parte hartzearen balorean horretan. Edo adibidez kultura gerturatzea gazteei, gazte kultur komisioak sortuz ere udaletan eta horrelakoak. Eta azkenik parte hartze ekonomikoan, krisialdia aprobetxatuz esaten zuten adibidez krisian dauden enpresen kooperatibizazioa, edo gazte sindikatu bat sortu independiente dena, sindikatu tradizionaletatik independiente, edo adibidez, ja proposamen konkretuago bat izango litzateke merkatuak, ez? Gazte ordutegiei egokitu. Hau da, orain adibidez, dituzten ordutegiengatik gazteok agian ezin gaitezke gerturatu merkatura, ez? Orduan esaten zuten, ordutegia pixka zabaldu, bertara gerturatzeko eta bertako produktuak ere gazteok ere kontsumitzeko. Udazken hasieran hasi zen ikasturtearekin batera datorkigunearen lehenengo edizioa. Apirilean, udaberrian sarturik gaude, behaz aurreraturik esperientzia eta bigarren fasean sarturik dago datorkigunea. Parte hartzearen txostena, hau bai dira proposamen definitibak. Hau da, datorkigunearen helburua da, gai bakoitzarekin txosten bat argitaratzea. Orduan, parte hartzearekin hau egin da, lehenengo txosten hau, webgunean ikusgai dagoena, eta hurrengo gaiarekin, hurrengo gaia otsailean hasi ginela honekin lanean, da Euskal Gazteriaren arazo nagusien aurrean zer egin. Eta parentesi artean, izanen litzateke etxebizitza eta langabezia. Horiek agertu dira, bi gai nagusi gisa? Hori da, kontutan hartu dugu, normalean inkestetan, gazteriari egiten zaizkion inkestetan, gai horiek agertzen dira top 10ean, ez? Kezka nagusi moduan. Orduan, bi gai horiek lantzen ari gara, eta ekainan eginen duguna da landu txosten bat proposamenekin bi gai horientzat edo. Eta gero hauek, jakinarazi, gizarteratu, edo ze eraginkortasun eduki dezakete, konklusioa? Gure lana izan da, Eusko Ikaskuntzaren lana da difusioa ematea. Hau da, ez dago gure eskutan ez dago proiektuak edo proposamenak martxan jartzea, baina bai behintzat instituzioekin bildu, hau da, proiektu honi babesa eman zioten instituzioekin bildu, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Arabako Foru Aldundiarekin bildu eta proposamenak aurkeztu, eta baita ere gazte eragilei, bai EGK, bai Nafarroako Gazte Kontseiluari dokumentua helarazi, eta ahalik eta zabalkundea handiena eman. Hori da gure lana, eta ez dakigu ze puntutara izanen duen gizartean eragina, hori ez dago hainbeste gure eskutan, baizik eta gizartearen eskuetan. Lehendabiziko edizioa da,
baina zerria biharrenari begira jarrita, merezi du, esperientzia honetatik zea ateratzen ari zarete. Esperientzia honetatik batez ere ohartzea badagoela gazte multzo bat behintzat, dituela gogoak parte hartzeko, konprometituta dagoena eta horretan ere indarra egin behar dugula. Orduan lehenengo esperientzia moduan oso positiboa. Gero ere, esan behar dago lan egin dugula, lan asko egin dugula, baina ere giroa oso ona izan dela. Orduan horri ere ematen diogu garrantzia, ez? Azkenean, esfortzu bat eskatzen zitzaien, ze larun bat goiza batetan, esnatzea goizeko 6etan altxatu beharra, biarritzela joateko edo Bilbo edo Iruña. Hortxe dago, ez, gazte izanik, larun bat goiz batean, hau da, ostiraletako mugimendu eta parrandari uko egin behar izatea, hortxe, gazteriaren batetik, errealidadea eta hortik zer apartatzeko kapazitatea? Hori da, etorri badira larun bat goiza batetan, horrek esan nahi du oso gustora egon direla eta pena merezi zuela etortzea. Orduan, espero dugu urrengo kurtsoetan ere hori mantentzea, interes hori mantentzea eta gazteria mugiaraztea. Urrengo edizio, bigarren izanen denerako, bizkat ezagunagoa izanik, ez dakit, jendeak bere zeuki dezaken interesa, zuek bila joan barko duzuen edo gazteak etorriko zaizkizuen? Azkeneko hilabeteotan iritsi zaizkigu emaila galdezka datorkigunearen gatik eta interesa zuten gazteek parte hartzeko. Baina ez dakigu, adibidez Nafarroan hasiera batetan kostatu zitzaigun gazteak topatzea eta espero dugu bigarren edizioan, eta hemendik egiten diet Nafarroko gazteriari egiten diot deialdia, espero dugu hori izen ematea. Orduan, irekiko dugu deialdia, pentsatzen dugu orain hilabete honetan, apirilean, gure webgunean egonen da deialdia, eta horre, 18-30 urte bitarteko gaztei egindako deialdia da. Eskatzen diegun bakarra da euskaldunak izatea, ze gure lan tresna euskara da, bileretan, eta parte hartzeko interesa eta gaurkotasuneko gaiei buruzko interesa edukitzea eta beste lurraldeetako gazteak ezagutzeko gure izatea. Mil esker. Datorkigunea, gazteak euren buruaz, euren belaunaldiaz, euren egoeraz, euren etorkizunaz hausnarrean. Eusko ikaskuntzaren gazteria sailekoen ekimena da, eta hemen entzun dugu horren berri, kulturarloan, Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.